Duela milaka urteko flauta oioaz egin digu harrera Juan Mari Beltranek. Zaharrenako indela 30.000 urtekoak izango liateke. Isturizko kobazuloan agertutako putrearen ego zurrarekin egindako flautak dira. Hau kopia bat da, originalak Parisen daude, 28 bat dira. Gutxik ezagutzen dituzte bere moduan gure historiako doinu eta instrumentuak. Zikiratzaileen txilibitu bat. Herritara iristen zirenean, hau joaz, hemen gaude. Museo eta artxibo den Oiartzungo soinuenean dauka Beltranek bere lantokia, milaka liburu zinguratuta. Hemen joiak daude. Salaberri. Hau da, Euskal Herrian ezagutzen dugun lehen kantutegi bilduma ondia. Ikerketa ordu luzeen emaitza, haize instrumentuei buruzko disko entziklopedia kaleratu du. Zale guztientzat, ezagutu nahi duten guzti horientzat, hor dagoela tresna hori, eta zer esanik ez, musika hezkuntzan dabilen irakaslegoentzat eta oso tresna egokia izan daitekela iruditzen zaigu. Aerofonoen argitaratuta beste instrumentu multzoi eskenitako beste lau lan argitaratuko ditu datozen urteetan. Gure musika bizirik dagoen bitartean sorpresak arditzazkegula, ez? Ikertzen eta hortik aparte ikasten, erakusten, jotzen, gozatzen. Afizioa eta ofizioa bateginik, gure ondarea ezagutu eta zabaltzeko funtsezko begikatea da Juan Mari Beltran.